Nafarroak eta Europako barne produktu gordinaren 20% osatzen duten 15 eskualdek industria berriztagarriaren lehiakortasuna bermatzeko neurriak eskatu dizkiote Europako batzordeari. Gobernuak eta Nafarroko udal eta kontzejoen federazioak elizak inmatrikulaturiko herri ondasunak ikertzeko hitzarmena berrituko dute 2026an. Nafarroko urrezko domina Manuel Torresi eman diotela salatu dute Gerrarik ez plataformak. 1500 zinema sarrera euro batean Iruñeko udalak Gabonetako eskaintza berrargitaratu du. 1985tik 2011 bitartean hirian erroldatutako gaztentzat. Nafarroko artxiboak Carlos Hirugarrena noblearen gorteko musikari buruzko hitzaldia hartuko du. Udazken artximusikala zikloaren azken jarduera da eta sarrera doakoa izango da. Nafarroak eta Europar Batasuneko 15 eskualdek guztira Europako barne produktu gordinaren 20% inguru osatzen dutenak ohartarazpen irmoa egin diote Europako batzordeari. Europako industria berriztagarria kolapsatzeko zorian dago eta premiazko eta anbizio handiko neurriak behar ditu bizirik irauteko. Eskualdek ohartarazi dutenez, Europan ahalmen berriztagarria historikoki hedatu den arren transiziori gidatu beharko lukeen industria batasunetik kanpoko produktuek sistematikoki desplazatzen ari dira, Estatu Batuetako, Txinako edo Indiako industria politikek bultzatuta. Adierazpen horretan eskualdek eskatu dute Clean Industrial dela neurri espezifikoak lotesleak eta berehala aplikagarriak sarditzala, bertze, kontratazioan eta merkatuan baldintza berdinak bermatzeko tresna eraginkorrak. Europako fabrikaziori zuzeneko laguntza emateko mekanismoak, enplegua, IG edo proiektu estrategikoa babesteko neurriak eta Europar Batasunaren independentzia energetikoa bermatuko duen arkitektura industriala. Europak ezin du transizio energetikoa gidatu beren mugetatik kanpo fabrikatutako teknologien mende badago, ohartarazi dute hitzarmena sinatu duten eskualdek. Eskualde ekimen hori gainera autonomia estrategikoari eta industria subiranotasunari buruzko Europako eztabaiden barruan sartzen da, horiek baitira Europar Batasunak egungo agintaldian adierazitako lehentasunak. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko udal eta kontzejoen federazioak foru komunitatean Eliza Katolikoak hipoteka legearen 206 artikuluaren babesean inmatrikulaturiko herri ondasunak ikertzeko izenpeturiko hitzarmena 2026an berritzea erabaki dute. Bi erakundek herri ondasun horien jatorrizko titulartasun publikoa nahitakotasunez dokumentatu eta ziurtatu ahal izatea dute asmoa. Izaera hori, lehen goratzeko balizko eskaera egin ahal izateko. Hala, gobernuko landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak eta Nafarroko udal eta kontzejoen federazioak aurten egindako lan historiografiko eta dokumental xeakatuari jarraitasuna eman nahi diote. Izan ere, lan horri esker 26 toki erakunderen 174 ondasun ikertu ahal izan baitira aurten. Ondasun hoietatik 79 finka zehatz identifikatu ditu, bertzea, basaelizak, parrokia etxeak, bordak, baratzeak eta lur sailak. Beren herri titulartasuna edo titulartasun publikoa justifikatu eta erreklamatu ahalko luketenak. Ondasun hoien ibilbide historikoari buruz, udal artxibategietan egindako ikerketaren arabera, 21 kasutan ondasun hoien titulartasun publikoa ziurtatzeko frogak aurkitu dira. Gainontzeko 58 kasuetan berriz, titulartasun publikoaren zantzu historikoak aurkitu dira. Hemendik aurrera inmatrikulazioek ukituriko udalek eta kontzejoak balizko ekintza judizialak zuzenean hasi ahalko dituzte titulartasun publikoa frogatzeko agiriak dituzten ondasunak berreskuratzeko edota kudeaketa hori Nafarroko gobernuaren esku utzi ahalko dute. Gobernuko zerbitzu juridikoek udal eskuordetza bidez demanda bat hasteko.
Aierdi konseilariak toki erakundei zuzenduriko aurkezpen saioan azpimarratu dutenez, Nafarroko Udal eta Kontzejoen Federazioarekin adostutako akordioa Nafarroko Gobernuak administrazio bideen egiten duen lehenengo ekintza politiko eraginkorra da. Ihesbideak baliatuta eta bereziki Aznarren Gobernuak 1998an egindako lege erreformak zabalduriko atearen ondoren, toki erakundek historian zehar galduz joan diren ondasunak berreskuratzen ahalegintzeko. Gure herrietako landagarapenarekin, herri ondarearen defensarekin eta memoria kolektiboarekin estuki lotutako ekimena da. Manuel Torres enpresariak M. Torres taldearen sortzaileak Nafarroko urrezko domina jaso du hil ondoren Nafarroko Gobernuak ematen duen sari nagusia. Kultura saileko Klaustro Isabeldarrak hartu du parte ekitaldian Maria Txibite presidentea buruzela. Nafarroko eguneko ekitaldi nagusian hala ere Kontigo Zurekin Foru Gobernuko bazkide baten eta EH Bildu aurrekontu bazkidearen ordezkariek ez dute parte hartu. M. Torres taldeak armagintzarekin eta Israelekin dituen loturengatik. Gaitzespen hori agerian geratu da, halaber, Gerrarik Ez plataformak eraikinaren atarian bultzatutako elkartaratzean. Plataforma Nabarreria kalean bildu da, ekitaldia egiten den eraikinaren sarreratik metro batzutara eta polizi talde baten pean agintari instituzionalak igaro behar ziren tokira hurbiltzea saihesten zuena. Gerrarik Ez plataformatik gure gaitzespena adierazi nahi dugu M. Torres enpresak armagintzarekin duen lankidetzagatik, bereziki hegazkin militarren ehiza hegazkinen eta helikopteroen hainbat modeloren eraikuntzan parte hartzagatik kritikatu dute. Gaur asteartea arratsaldeko 4:00 aintzinera Europa bateko zinema txartela banatuko dira Iruñeko Gazteriaren etxean, Golen, Baiona eta Golen Yamaguchi zinematako lehiatiletan truka daitezken bonoak dira. Abenduaren 15 urtarrilaren 7 bitartean Iruñan dauden 2 zinema bakarrak. Promozioak irauten duen bitartean astelehenetik igandera bitarteko edozein saiotarako erabili izango dira. Bikoiztuta edo jatorrizko bertsioan azpitituluekin. 3 dimentsioko filmak izan ezik. Hirian erroldatuta egon eta 1985 eta 2011 urteen artean jaiotakoek eskuratu izango dituzte bonu hoiek, gehienez ere 2 personako. Hoiek lortzeko aurrez aurre kendu beharko dira eskabide ordenan entregatuko diren bonuak. Izakinak agortu arte, salbuespen gisa beste persona batzuentzako gonbidapenak hartu ahal izango dira arrazoi justifikatua dagoenean. 2017an programa hau hasi zenetik edizio bakoitzan 1000 bonu erabilgarri izan dira eta askotan lehen 48 banaketa ordua baino lehen amaitzen dira. Programa hau udalaren gabonetako proposamenetako bat da hiriko gazteentzat, baina horrez gain gaztetxeak 26 tailer eta jarduera eskaintzen ditu oporretarako. Film laburrak sortzeko tailer batetik hasi eta erosi gabeko oparietara. Aisialdiko arratsaldetara, bideojokoen txapelketatara, bakarrizketetara eta gabonetako sukaldaritza besteak beste. Izen emateak abenduaren 9-tik 15 egongo dira zabalik. Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak la actividad musical en la corte de Carlos III el Noble de Navarra hitzaldia antolatu du datorren asteazkenean abenduaren 10an. Arratsaldeko 7 bere areto balio aniztunean. Jarduera hau udazken artxi musikala zikloren azkena da. Musikaren eta arte eszenikoen artxiboa programaren barruan antolatua. Sarrera librea eta debaldezko izanen da, Nafarroko Erret artxibategi nagusiko erabilera anitzeko aretoaren edukiera bete arte.